Emakume eta gizonen arteko berdintasuna erdiesteko bidean mugarri garrantzitsua da kontziliazio erantzunkidea. Bizitza pertsonal, familiartekoa eta profesionalaren arteko oreka lortzea erronka zaila da askorentzat. Zaintzaren kasuan emakumeen gain geratzen da askotan ardura nagusia. Egi esan azkeneko urtetan, gure ikaslek aita eta ama duten kasuta mentzet, bai aita gehiago ikusten ditugula eta ardurare azaltzen dutela eta pozgarri da asko. Baino beste batzuk ja rola hola dalako, uste deu aman ardura dala, ezta, umea edo. Eta guk ikusten deu ikaslearentzat oso importantea dela aita eta ama horre otea. Kontziliazio erantzunkidea lantzeko helburuarekin Herrilab proiektu pilotua jarri zuten martxan Gipuzkoako Foru Aldundiak eta Beasaingo Udalak herriko eragile eta norbanakoekin elkarlanean. Bi urteko lanaren ondotik, esperientzia zehatzak martxan jartzeko garaia iritsi da. Batetik, hezkuntza komunitatean. Ikaste urte honetan ikastetxeek aitarekin harremana lehenetsiko dute edozein gorabeheraren aurrean. Hau da, gurasoekin harremanetan jartzeko, lehen deia beti aitari egingo diote. Batzuk normaltza dute, implikatu izan dielako, eta bestatzuk, ui, sorpresa eskolatik ez, ui, eta, bai, batzuk, bai, libre daudelako, eta beste batzutan, aita dienak esaten digute, emazta ideitu beha dago etxen, edo beha niguen txelanen dago, edo, baina, bai, nik uste dut baitare, arrotasun puntu bat ematen dira, ez, nekin, ez, eta, beraien arten gero gehiago komunikatzen dira egizuen zaigu. Bestetik, merkataritzaren alorrean, Beasaingo denden ordutegiak arrazionalizatzeko esperientzia pilotua egingo da. Otsailean hasita lau astez, astelenetik ostiralera, arratsaldeko ordutegia lauretatik zazpietara moldatuko dute, ekimen honekin bat egiten dute merkatariek. Para nosotros poder, por pequeño que sea, poder cambiar un poquito, pues va a influir en todo en nuestra vida. Pues claro, lo que venimos diciendo es que la conciliación familiar, desde el punto de vista personal, a luego social, todo, tener más tiempo, un poquito de tiempo. Azkenik, seme-alaben oporraldietan familiek izaten dituzten zailtasunei aurre egiteko, goieki, enpresa eta langileen partaidetzarekin ikerketa bat egingo da, eta herrian eskura dauden baliabideen hobekuntza proposamena landuko da, ondoren, proposamen hori errealitate bilakatzeko. Pequeños pasos, si se pudieran dar, pues estaría muy bien. Estaría muy bien porque de verdad nuestras vidas lo notarían. Bultzaingo deu, implikazioa denuna izatea eta parekatxoagoa izatea.